Eta gaurkoan kolaboratzaile batekin egoteko aukera izanen dugu, Mikel Bezunartea hementxe dugu, Iratxe, Nafarroako kontsumitzaileen elkartetik. Arratsalde on eta ongi etorri, Mikel. Baita zuera. Bueno, gaurkoan kontsumitzaileen egunaren arire ikerketa bat eskatu zenuten eta horren inguruko hainbat datu kaleratu dituzue. Gainera, ondorio desentez, atera dira kontsumitzaileek pentsatzen dutenaren inguruan. Lehenik eta behin azaldu guztu, ze kontsumo arazo dituzte kontsumitzaileek Nafarroan? Zeintzuk dira gure kezkak orokorrean? Bueno, kontsumitzailea batez ere kezka du etxe bizitzakin, edo gehien kezkatzen duna etxe bizitza da. Etxe bizitza eta etxe bizitzan inguruan dagoen guzia. Etxe bizitza eta prestamoak eta erostea prestamoak, hipotekak, eta gero etxeko gastuak, hori dena da kezka gehien sortzen duna. Iaia erdiak erantzun zuen, inkesta egin ginulaik, erantzun zuen hori dela bere kezkaik handina. Ondotik eta ja urruti erantzun zuen jendea, ingurumenak induela kezka, osasun sistemakin, baina arras urruti erran bezala. Jende erdian dako, erran daiteke, etxe bitza dela kezkaik handina. Oso. Bestalde, ze sektorek sortzen du kexa gehien? Honekin igual lotuta dago, ez? Baina gauza da igual zer kezkatzen gaituen eta gero zertan jartzen ditugun kexak. Kezkala galdetzen duzularik kezka handina zein den, jendai bururan ikusten etortzen zaiola importantena zer den. Baina jendeari galdetzen baldin badiozu eta etxita ze sektoreekin zauden edo keja gehien zure ustez ze sektorea diren sortzen dutenak, ez da? Ordan erantzun aldatzen da bizket. Hemen jendeak erantzuten du bankuak eta aurrezki kutxak, argiaren sektoreko enpresak, gas sektorekoak, telefonan sektorekoak, hori dela kezka gehien sortzen duten enpresak eta etxipen handina sortzen duten, eragiten duten enpresak. Erreklamazioei dagokionez ere atera dira datu batzuk, ez? Agian esanguratsuak direnak. Bai, bueno, 2016an eta inkestan arabera 120.000 nafarrek intzutela reklamazion bat, ez nahi eta ez Iratxen bidez edo Nafarroko konsumo zerbitzuaren bidez, baina nola edoala 120.000 nafarrek inguru reklamatu zuten 2016an. Jende asko da hori, ez? Bai, portzentai handi xamarra da. Gainera, oraindik badago jende honitz, edo zer gauza gerta ere reklamatzen ez duena. Horrek erran nahi du, arazo deixente daudela konsumoan inguruan, ez da. Inkestai erantzun zioten nen 125 egin zuen erreklamazion bat, 2016an. Hori honiz da. Gehienek erreklamatu zuten telefono eta interneten inguruan egin zituzten beren erreklamazioak. Badakigu dela sektore batzuk, arron publizitate bortitza egiten dutenak, etengabe etxera ditzen dutenak, kontratuan nola egiten dituztenak, horregatik ere izaten dira erreklamazioa honitz. Baina ondotik eta arrasurbil daude gas, elektrizidade, argia eta sektore horietako inguruko erreklamazioak, ez da? Ze horiek ere bide bera hartu dute, eta orduan erreklamazioa honitz egiten du jendeak, egiten dizkie enpresa horiei. Honen inguruan uste duzu adibidez Nafarroan, 130.000 pertsona asko dira. Baina azken finean ezagite arazo bat, gatazkaren bat daukagunean uste duzu
pixkat kontzientza gehiago piztu behar dugula erreklamazioen inguruan? Edo berehala jotzen dugu erreklamaziora? Horri buruz nik erran nizuke, badagola jendea, kasi, ez dakit, zuzenaren erran dutena, baina edo zein gauza gertatuta reklamatzen duna, batzutan kasi arrazoi gabe, baina badago jende haunitz berriz, reklamatzeko arrazoia izan eta reklamatzen ez duena. Hor, non bizizaren, zure ingurua zein den, adina, hor badaude faktore batzuk, eragina badutena hortan, eta baina biztan da, adibidez, batzutan igual ere ez jakintasuna, bizilekuan arabera ikusten da, adibidez, lehengo saio batean aipatu ginen zoru klausulak eta hauta, klaro, bankuko langile ezaguna baldin bada, familiakoa baldin bada, herrikoa baldin bada, jendei gehiago kostatzen zaio reklamatzea, ez zutelako jendorik aldetu nahi, eta honitzez gehiago kostatzen zaio orduan jendei reklamatzea. Berriz, Iruñan, bankuko langilea ez da gure familiakoa, ez da gure herrikoa, ez da laguna, ezaguna, eta orduan jendea erresagoa reklamatzen du. Hore, adibide bat, ez da? Berriz, telefonari daukionez, enpresa denak kanpotarra dire, eta kontratuak telefonoz egiten ditugu, ezagutzen zugun persona batekin egiten dugu kontratuak, eta orduan jendea herrikoa izan edo Iruñekoa izan, jendea berdin erreklamatzen du. Orduan hor diferentzia ez da ina handia, ez da. Oso handi. Zer eskatzen diete nafarrek enpresei? Bueno, batez ere gardentasuna. Falta da gardentasuna. Bai, gardentasuna, eta garbi jokatzea. Ze publizitatea nolakoa den badakigu, zerbait saltzen duna beti onak salduko ditu, ez? Eta izkutuan uzten ditu gauza honitz, konsumitzele jakitea edo ezagutzea interesatzen zaizkionak, eta orduan gardentasuna da gehien bat eskatzen zaiona enpresai. Baina horrekin batera ere, arazo bat gertatzen delaik, konsumitzaileen edo bezerotarako zerbitzuen funtzionamendu hobetzea, hori ere eskatzen zaie, ze jendea ditzen du, eta atentzio honik ez du hartzen, ez du jasotzen, zerbait gertatuta konpontzeko eta hamaika degin beharra, badakizu, zentralitak, musika eta atratzen zaio jende aspertzen da, jendea denbora galtzen du telefonoan, eta hori ere jendeak eskatzen du. Jendea eskatzen duen enpresai ere, kontratuak betetzea. Hori lotuko nukenik publizitatearekin, erran dugu publizitatea, gauz itxusiak izkutatzen dituela, erreklamazio gehienak, konsumitzaileak egiten dituenak, kontratuen ingurukoa dire. Nonbait kontratuak ez dilako betetzen, kontratu urraketan nabarmenak gertatzen direlako, eta hori gertatzen da ere, bakigu publizitatea eta kontratua, dena bat dela, honitzetan publizitatean agertzen dena du, kontratuan agertzen dena ez delako betetzen, ez da. Hor honitz hobetu beharra dago, baina konsumitzaileak ere bai. Konsumitzaileak kontratu bat egiten du laik, kontratu hortan harendako importanta den guzia betetzea ziurtatu behar du. Eta hori konsumitzaileon lana da, ze erran bezala, enpresai ez zaio interesatzen, eta gauza honitz aipatu gabe gelditzen dire. Hortik etortzen dire gero erreklamazioa garrantziaten, eta un megako abiadura izan nukela interneten, eta mega bat ere ez da llegatzen, edo rantziaten, hori dena kontratutan agertzen baldin bada hobe. Horregatik ere arrazo importanta da kontratuak idatziz egitea. Beste aldean, ze sektore baloratzen da gehien Nafarroan? Zer ikusten dugu begionez? Azken urtetan ikusten ari gara, beti berdin erantzuten dula jendea, alegia, denda txikiek direla konfiantzak gehien ematen dutenak, ondotik daude botikak,
ondotik jatetxeak, ondotik dentistak, edo, bueno, Hobekien baloratzen horiek dira gertukoa, hobekien baloratzen dira, bai. Eta berriz, makurren baloratzen dira, aipatutako sektorile dira, ez da? Urrutin dauden enpresa horiek. Nun erosten du gehien jendeak janaria? Ez ikusita datu hauek pentsatzen dut, aldatzen dira edo... Bai, baina horri erantzun baina lehen erran izot, jendak hori erantzuten duela, baina jendak gero eta gehiago erosten du interneten. Nahiz da internetek konfiantza gutxiago ematen duen, baina hor prezio merkea amu bezala jokatzen du, eta hor ikusten da gero eta gehiago erosten duela jendea interneten. Bueno, galdetu duzu hori, eta erran izot, janariek eta produktu freskoak jendeak gehien bat erosten duela supermerkatutan. Auzoko denda handi horietan. Eta gero denda txikitan. Berriz, 14 baino ez du erosten hipermerkatutan, eta 8 erosten du azokatan. Beraz, aldaketa dator badago, ez? Zeren, hobekien baloratuena denda txikia da, baina gero erostera supermerkatura goaz. Bai, hor ikusten da prezioa piso handia dela. Baina beti ari gara hartan, janariek eta produktu freskoak, eta, eta, klaro, batzutan, prezioa garestia bali madordan konfiantza alde batera utzi eta erosten dugu merkenarena. Hor nik uste konsumitzela ere, barbada konsekuente xeoa jokatu beharko lukela ez da. Horren arira, lehenago aipatu dugun moduan, krisiak agian ondori batzuk ekarri ditu eta gure ohiturak aldatu dira alde horretatik, ala ez? Konsumitzailea oroar, erraten du, ohiturak aldatu dituela. Eta zer aldatu eta, erraten dute, 19 erraten du, prezioak gehiago begiratzen dituela, 14 erraten du, dendak gehiago konparatzen dituela, alderatzen dituela, eta 13 erraten du, aurrez zer erosiko den gehiago begiratzen duela, zerrenda pres joaten dela erostera. 13 ere erraten du kontratuak eta baldintzak gehiago begiratzen dituela, eta azkenik erren dugu 7 erraten duela, gehiago reklamatzen duela zerbait gertatu ezkero. Beraz, ohiturak pixka zertxobait aldatu dira ere, ez? Bai, hor zenbakik diferentea dira. Bueno, bukatzeko, Mikel, beste gauza batzuk ere azpimarratu beharra ditugu, ez? Ikerketa honetatik. Bai, lau gauza gehiago nabarmenduko ditugu, eta bat da, jendea ez dagoela sobera konten egungo araudiakin, izan ere jendea iruditzen zaio, konsumoen inguruko araudiak gehiago babesten duela enpresa handiak konsumitzea baino. Europa berak erranbari izan dio Espainiako gobernuai zuzendu barra dituela konsumoen inguruko araudi batzuk Europako araudiai egokitzeko. Horren seinale izanen zen. Beraz, arrazoia dute ez kontsumitzaileek alde horretatik. Hortik etortzen da nik uste jendaren keja, ez da? Gero, errenin dugu, eta nahiko adierazgarria da, konsumitzen lehen, 20 baino gehiagok erraten duela kontratuak ez dituela ulertzen. Ni datu egin buelta manen nioke, ikusita reklamazioak nik erren nuke, egun konsumitzaileok kontratuak ez ditugula ulertzen, eta hortik etortzen dela arazo haunitz. Baina, 20 pasatxo errantzuen, kontratuak ez dituela ulertzen. 20 onartzen du ez dituela ulertzen. Gero eta erreklamazioi dagokenez, oraindik gehienek erreklamazioak egiten dituela telefonoz, eta hori da zerbitzu zendu beharra dagona. Erreklamazioak idatziz egin barko ditugu, badakigu erreklamazioak egiteko epe zehatz batzuk badaudela, eta erreklamazioak epean egin behar dela, epe barruan egin behar direla, hortaz erreklamazioak idatziz egin behar dire. Internetez, kartaz, baina beti idatziz egin behar dire. Hori oso garrantzitsua, ez? Bai, dude gabe.
Eta azken gauza, konsumitzela nabarmendu duna, barkatu inkesta nabarmendu duna izan da, konsumitzeleok nahiko iritzi ona dugula konsumitzela elkartean inguruan, eta ongi baloratua dagoela, ikusia dagoela konsumitzela elkarte egiten duten lana, hori akitzeko hoxein jarranen dugu, hori guri tokatzen zaigulako eta tira. Oso interesgarria, kontsumitzaileen iritzia jakitea. Bai, ze gu baitugu gure datuak, baina gure datu ez gain jendari galdetzea eta hortik ateratzea datu batzuk guk ez ditugunak ere nik uste importantea dela. Garrantzitsua dela. Oso, Mikel, mila esker eta hon izan, beste bat. Berdin.